Gaurkoan osasuntsu eta pozikeko programa honetan immunitate sistema indartzeari buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako, Irati Ruiz, anestesistaren medikua dugu gurekin. Kaixo Irati, zer moduz? Kaixo itxaso, oso ongi itzazu. Ni ongi ebentxe, beste programa bat, gaur immunitate sistemaren indartzea. Ez, honetaz, asko hitz egiten da, ez? Baina benetan badakigu zer den gure immunitate sistema, bagian ez. Ez dakitzu nola deskribatuko zenuke? Azkenean immunitate sistema bada, infekzioei edo gure gorputzari kalte egiten dioten prozesuei aurre egiteko badaukagun sistema. Eta hori indartxo eduki behar dugu osasuntsu egoteko. Eta adibidez, esaten dute, vitamina C hartu edo zink hartu eta horrelakoak zer eragina dute gure immunitate sistema indartzeko prozesu horretan? Azkenean, C vitaminak eta zinkak egiten dutena bada gure sistema indartu. Nola? Infekzioetaz babesten digute, ze azkenean egiten dutena bada hantura gutxiagotu. Eta gure sistema nerviosoa edo immunitate sistema hobetzen dute horrela. Eta gero, esaten dute ere, 7-8 ordu egin behar ditugula lo falta ere eragin igual txarra izan dezakela horretan, inkluso estresa ere, ez dakit zenolako erlazioa duten? Lo faltak eta estresak egiten dutena bada hantura handiagotu, gure gorputzeko inflamazioa handiagotu, eta errazagoa da mikroorganismoak gure gorputzean sartzea eta hori infekzioak edukitzea. Horregatik oso garrantzitsua da ez bakarrik 7-8 ordu lo egitea, ere mantendu behar dugu gure dieta gutxi gora bera orekatua, hori da, eta ahalik eta C vitaminan eta zink eta beste proteina eta vitamina askotan aberatsak diren elikagaiak ere jan beharko genituzke. Horretaz gain, ariketa fisiko moderatua egitea ere ona da, eta azken finean osasuntsu mantentzeko beti eman izan diren gomendioak, ez? Eta elikagaien artean, ze aipatu duzu hori elikagaien dieta orokorra, eta ze elikagai hartu beharko genituzke adibidez gure sistema immunologikoa edo osasuntsu izateko? Adibidez, antioxidatzaileetan eta C vitaminan aberatsak diren elikagaiak, zitrikoak adibidez, oso C vitaminan potenteak dira. Gero ere, fruta, hosto berdeko barazkiak ere jamelko genituzke, brokolia ere oso osasuntsua da, eta horrelako elikagaiak batez ere. Bale. Eta gero, meditazioa, arnasketa horrelakoak ere eragina dute horretan? Bai. Meditazioak eta arnasketa sakonak ere laguntzen du gure sistema immunea hobetzen. Eta gero ere estresa murrizten dute eta gure ongizatea bermatzen dute batez ere. Bale, geratuko gara aholku guzti horiekin, ez? Orduan dieta orokorra, ariketa fisikoa ere, arnasketak meditazioa, lo ongi egin, eta orduan egon gara superosasuntsu. Hori da, printzipio. Hori da. Mila esker Irati aholku guztia hauengatik eta hurrengora arte. Ez horregatik. Infekzioen edapena saihestea. Gaixotasun infekziosoak ala nola gripea, koronavirus, tuberkulosia edo gastroenteritisa azkar zabal daitezke. Prebentzio neurriek adibidez txertoak, esku higiene egokia edo maskarak kutsatzea murrizten laguntzen dute eta epidemien arriskoa gutxitzen dute. Osasun sistema arindua mantentzea. Prebentzio eraginkorrak ospitaletako saturazioa saihesten laguntzen du. Infekzioen prebentzioak osasun langileen lana arintzen du eta baliabideak behar dituzten beste gaixotasunetarako libre uzten ditu. Osasun sistema iraunkorragoa bihurtuz. Populazio kalteberen babesa. Haurrak, adinekoak, immunitate baxua duten pertsonak edo gaixotasun kronikoak dituztenak kalteberagoak dira infekzioen aurrean. Prebentzio neurriek talde hauek babestu eta bizitza arriskua duten konplikazioak saihestu ditzakete. Ekonomian eta gizartean eragina murriztea. Infekzioen aurkako prebentzioak lan bajen eskoletako etenaldien eta ekoizpen galeren kopurua gutxitzen du. Horrek ekonomia egonkor mantentzen eta gizartearen funtzionamendu normala bermatzen laguntzen du.
Laburbilduz, gaixotasun infekziosoen prebentzioa giltzarria da osasun publikoaren babesean, osasun sistemen iraunkortasunean eta bizitza kalitatearen mantentzean. Oraingoan, elikadurak nola eragiten duen loaren kalitatean eta zer ohitura eta elikagai lagungarri diren lo sakon eta lasaia izateko. Gai honi buruz hitz egingo dugu. Zein elikagai laguntzen dute lo sakonagoa eta lasaiagoa izaten. Badire elikagai batzuk lo sakonagoa eta lasaiagoa eta erlaxatzeko lagungarriak direnak. Bereziki aipatu beharra da triptofano izeneko aminoazidoa eta aminoazidoa duten elikagaiak aipatu behar dira. Triptofanoak melatonina eta serotonina sortzen laguntzen du eta loarekin lotura estua dute bi hormona hauek. Orduan, honako elikagai hauek dira gomendagarriak. Ogi integrala, arroz integrala edo olo integrala, hauek karbohidratu osasuntsuekin eta triptofanoaren xurgapena errazten dute. Karbohidratu osasuntsuak dira eta triptofanoaren xurgapena errazten dute. Bestalde badugu esnea eta jogurta. Hauek triptofanoz eta kaltzioz aberatsak dira, triptofanoen eta kaltzioen aberatsak dira eta baita lagungarri dira kasu honetarako. Intxaurrak eta almendrak melatonina eta magnesioa dituzte. Gero, banana, magnesioa eta potasioa ematen digu eta muskuluen erlajazioan laguntzen du. Gero, erran afari astunek loaren kalitatean eragin negatiboa izan dezaketela. Afari astunak, koipetsuak edo berandu hartutakoak loaren kalitatea murriztu dezakete. Eta hau zergatik, loaren hasiera atzeratu dezakelako digestio astun batek. Hemen gazta onduak edo elikagai pikanteek urdaieko ondo eza eta erdiko esnatzeak sortu dezakete baita. Eta gero, alkoholak ere loaren eragina hausten du. Azkar, lo azkarra hartzen dugu, baina lo sakona murriztu eta gehiago esnatzen gara gauean. Orduen, zein elikadura ohiturek lagun dezakete insomnioa murrizten? Hemen esan dizuet ohitura eraginkor batzuk. Alde batetik, afari arin bat egin eta gutxienez oheratu baino 2 ordu lehenago afaltzea gomendatzen da. Gero errutinari eustea, ordu berean afaldu eta oheratzea ere komenigarria da. Kafeina, edari energetiko eta azukre ugari duten elikagaiak saihestea komeni da arratsaldetik aurrera. Eta gero infusio lasaigarriak hartzea ere ongi etortzen da. Kamamila, melisa edo pasiflora bezalako landareak gorputza lasaitzen laguntzen dute. Ariketa hau da bankura igoketak edo step up. Orduan, egin behar duguna da, lantxaren antzekoa da, baina lurretik hasi baino lurrean egin baino lehen, behar bankua igo. Orduan, jarriko gara nahiko gertu, hanka aurrean ipini, lantxan bezala jarriko dugu railak bezala ere, imaginarioak, rail imaginario batzuk bezala, hanka hemen ipini, saiatuko gara belauna aurreratzea, ze hemen balin bagaude, ez dugu egingo indarra honekin, baizik eta atzeko hankarekin, eta nahi dugu aurreko hankak lan egitea. Eta horrela hemen egin gora, hanka horretan zentratu. Hemen egin dezakegu gero korredoreko postura jarri, edo besterik gabe honela egon. Gero jeitsi, ahalik eta kontrolatuena, bai? Berriz jeitsi, eta gora. Hor. Ahalik eta hau ere egin daiteke barra batekin, baina kontrol gehiago bartuzu, gero indakaun mankuerna batekin hemen, edo kettlebell batekin, edo alboetan eraman da, edo zein moduko karga jarri dezakegu ariketari. Beharrezkoa da, mugikortasun nahikoa izatea, eta horren arabera jarriko dugu bankoa altuagoa edo txikiagoa. Gero eta altuagoa, orduan eta gluteo eta iskioren
exigentzia gehiago ekiko dugu. Eta gero eta txikiagoa, koadrizepsaren exigentzia handiagoa. Saiatuko gara, indarra egiterakoan, belauna, barrura ez joatea, beti kontrolpean aukitzea, bigarren, batzarekin, alineatuta. Eta jaisterakoan gauza bera. Ongi, bizkarrezurreko minak izango bagenu, altzatzeko teknika ere hobetu behar dugu. Orduan, lehen da bizi, buruz gora bagaude, albo batera jarriko gara. Adibidez, ezkerreruntz. Albo batera jarriko gara. Adibidez, ezkerreruntz juten bagara, eskuineko eskuarekin goraka egingo dugu, beste eskuare probestu altzatzeko, hanka bat aurreratu, ezkerreko hanka belaunarekin apoioa jarri, eta biekin bizkarra zuzen, gutxinaka altzatu. Holaxe egiten badugu altxaketa, lumbareekin eta lumbareko mina izanen badugu, gure palanka pisua handitzen da asko. Eta leku honetan lumbaretako mina baldin badugu, gehiago izan dezakegu. Orduan, altzatzeko hankak erabili, bizkarrezurra zuzen izan, eta handik gora. Zer da errukia? Errukia da onartzea askotan ez garela gai izan zerbait lortzeko. Ez daukagolako gaitasun hori, momentu horretan ez geundelako ongi eta ezin genuen aurre egin. Asko zigortzen dugu gure burua, kulturalki erruduntasunaren kontzeptua oso zabaldua dago, eta gainera perfekzioarekin lotzen baldin badugu, bomba bat izan daiteke. Diskurtso hauek askotan entzuten dira, ez dut azterketa gainditu oso alperra naizelako, ez didate talde hontan hartu futbolean jolasteko oso txarra naizelako, eta horrelako pentsamenduak izaten ditugu, eta ez gara konturatzen askotan ez dagoela gure menpe sikiera. Baldintza asko daudela egoera baten inguruan, eta egin behar duguna da hausnarketa bat. Ez dugu justifikatu behar beti egoerarekin, baldintzekin eta bar, baina egin behar dugu hausnarketa bat. Egoera honetan zer gertatu zen? Hau eta hau ongi egin nuen, hau eta hau okerseago, hau ez ongi atera besteak egin zuelako ez dakiz zer, eta orduan gure burua gehiago maitatu behar dugu eta onartu behar dugu, beti ezingo dugula, nahi dugun guztia lortu, beti ezingo dugula gure helburuek beti ezingo ditugula gure nahiak eta beharrak asetu ez da besteenak ere, gauza asko pasatzen direlako bizitzan. Eta gure burua gehiago maitatzeak zer eragingo du, autoestima handiago edukitzea, hurrengorako prestatzea, ez frustratzea eta gauzak egiteari ez uztea gaizki atera zaizkidalako, baizik, nire burua baloratzea eta ikustea nola egiten aldudan hobeto, horrelakoekin lortuko dugu autoestima handiagoa eta gauzak egiteko gogo gehiago eta azkenean zoriontasuna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.